Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaur, Araitz Baiarara etorri gara Lezaetako herri txikira eta hemen Lezaetako okindegia ezagutu dugu Aratz eta Itziarrekin. Ikusiko dugu ea beraien ogiak dastatzeko aukera dugun. Kaixo, ikote? Hombre! Hau alda Lezaetako okindegia, ez duen, espero okindegi bat hemen aurkitzea. Pasako gara, erakutsiko diazue. Etxalde batetik beste bateraino Hildakoen arimak salerosteko asmoz. Hau hemen Lezaetan, Larraun Baiara ez da, Araitz Baiara da, baina Larraun dar bezala gaude, paperetan eta hori dena, eta Nafarroan. Eta Lezaeta eta Azpirotzek bi herriek egiten dute kontzejua, eta gu gaude behan, eta Azpirotz herria dago goien, bendatea igotzen goien. Eta gaude hemen okindegian, eta, pixkatea azalduko dugu, nola iritsi gan honea, ez? Esaten da, nola bukatu duen hemen, ez dugu bukatu hemen gaude, eta bukatuko dugu zakigun. Nolatan Lezaetara? Gu lehenengo umia jaixo zan, eta Arrasaten bizi ginen, bera Hernanikoa da, eta orduan, ez ginen, esaten gaben ozta Arrasaten, eta gustoko jakun landa eremu batera fatia bizitzera. Orduen, landa eremu batera, eta hasi ginen ja baserrixak begiratzen pixkat. Eta hortik, baina landa eremuan nolan baserrixan, baina gero bizitza herrixan, esaten gaben, norbait bizi beharko da baserritik. Eta orduan nik itxen hauen ogisa. Eta egongo zan ondo ikastea pixkat hobeto. Orduen, hasi ginen, pixkat ikasi ginen, auki ginen aukera proiektu baten parte hartzeko Ezkio itxason, han ikasi ginen ogisa itxen, aratzibilizan zagarronduekin eta hola, eta hortikin gauen salto, aztea bilatzera, baserrixan. Eta orduen hasi ginen, bera Hernanin bizi zan Arrasatera etorri aurretik, Hernani eta Arrasate bitxartian. Eta, pixkat Durango aldera eta egon ginen begira. Eta presupuestua, zaukoena oso argi zan, ez ginen nahi hipotekatzia. Orduen, zaukoen oso klaru, kantidade bat. Tetik aurrea ezin ginula gaztau. Orduen, Gipuzkoan zan, zerbait erosi alba zan, zauen dana reformetara, eta orduen, esaten gauen ozta, eta eremu euskaldun baten, Gipuzkoan, Nafarroakin mugan, aber zela dauen historixa. Gauzia da bebai, etxiak aukibizauela edozein baserrik etzauen balixo. Izen bizan, etxia gehi okindegisa. Orduen, behin gogoratzot Donostirak indoiezela, ez? Leitzaranetik esan gauen, hor ikusi ginen horre Lezaetan, eta etxera heldu ginen, umia hoera sartu, eta Lezaetakoak justo ikuilua okindegi moduan jartzeko aukera moten zuzkun, eta gero goixan bizitzeko. Eta inguruan ez da gukitzen duen moduko gisa, jaitsi bizara Tolosara mendiko 20 minutura dauela, eta esaten duzula, bebai, izen da behi gauzat poliki-poliki, joan dana, jende asko kolako gisa ezagun kontsumitzen, beste batzuk bai, eta poliki-poliki joan gara ezagutarazten, ez? Baina bai, hori egisa esan,
hemen igual heltzen da leitzara arginarizko gisa. Eta hori jakinda eta leku aurkituta eta erabaki hartuta, nola planteatzen duzue okindegia egitea edo zein da planteamendua? Lekuaz aparte, osea... Ni hasten az pixkate amesten, eta gero hasten zara pixkat lurrera ekartzen amesten dozun ideia guzti horiek. Orduen planteamentua zan, hemen egisa da, guztira beratzi etxe die, beratzi baserri die, orduan, benta direkta, hemen bertan, zaukou, 14 pertsona bizi gara. 14 pertsona bizi gara, familia batek erosten duzku ogisa. Orduan, izen bizan banaketa bat egon bizan. Orduen planteamentua zan, ni hasi nintzen lehengo 2 urte bat eta erdi, bakarrik, orduan itxen hauen ogisa, astelenetan, bukatzen hauen berandu, eta astartetan itxen hauena zan, repartua, eta repartua bukatzen zan Irurtzungo azokan. Eta hasi zan, pixkate bai, ezagutzera emateko. Eta gero, ostegunetan itxen hauen ogisa, eta ostiraletan bukatzen hauen repartua leitzan. Eta lan egon nintzen, urdun gelditzu arte eta ur jaio arte. Bai. Imaginatzen dut, erabaki konstiente bat izan zela, herri batean ere bai, lasaiago zaudela, ez? Eta bizitzare bai bestera batera egiten duzula. Orduan, imaginatzen dut hori ere bai aurretik pentsatua zegoela, ez? A ber, zu daukotzu pentsatua, eta asko idealizatua moduan, ez? Baina ninaz konstiente oin, eta ikusten dut jendia etortzen danian ona be bai, arrasate moduko herri baten Hernanin edo, olako herri estia hundixak, baina igual dago eskaintza kulturala hundixak, mugimentua dago, kaleko poteua, lagunekin hartu emana, hoi ezela erosketak itzen, da juntetan zara edo zeinekin, edo eskaparatiak, edo kontsumo aldetik, edo la. Horban ikustot, dauela aldaketa hundixa da. Eta hasieran zan, ze ingot, baina gero poliki-poliki zoiaz egokitzen, eta gero gertatzen jatzu kontrakua. Joaten zara herrira eta herri handi baten larrei da, ez tozu behar, eta beste ez dakidan vibrazioa aldatzen dala, edo bizitzeko modua, ze proiektuan nik hori naukon, bizimodu baten bila, eta egia da bizimodua aldatzen dala. Eta gero, umen atletikan eba izaten digut igual, ez? Eta zitute umeak, ez aspertzen? Aspertzea gainea gauza hon bada, ze gero ematen dizu igual, ez? Bali makazu den bauzin estimuloak, ez? Herri batian dakazu bete, dakazu parkea, da zazu zaize, gauza asko daude, ez? Estraeskolar pilat hemen, badaude estraeskolarrak eta gauza, baina umeak hemen daude, atatzen dira kanpoa, eta egiten duten nahi dutena. Hori dute txabola da, ezakize, eta gero lagunak eta ere askoz ere dena txikiagoa da, ez? Alabaren kintakoak dira 5 ume, gela batean, ez dago gehiago. Nondik dator ogiaren... Nire etxian kooperatibistak die gurasuak izen zien, eta ni egisa esan, ogisa itzen hasi nintzen, gariak kalte itzen zuztelako. Orduen, Bolondrez joan nintzen behin agroturismo aloe bera, neska bat, emakume baten gana joan nintzen ara laguntzera. Eta gaixotu nintzen, asko kitzen hauen bronkitisa, eta zasten, ¿tú de qué grupo sanguíneo eres? Y yo de la, pues a ti el trigo te hace mal, sí? Eta, gero ja geixau sakondu dut, Eta hor, etorri nintzen zekalian azkarrixakin o amaoreakin. Torraz izan, oindala, ez dakit, 16 urte, ni eta ogiaren arteko historia moduan, ez? Orduan hor, kendu nauen gari dana, eta zekaliakin, eta eitzen nauen astero, kiloko ogi bat. Bakarrik etxean, niretzako. Eta hor, gustatzen jat, oin, denborakin, pentseta jat hon itxen duztela, ez dakit, arte bat da, ez? Artizauak, ez dakit, bete itxen duzta. Egisa da gero, hori, zergatia izan zen, baserri bat, eta zein got, nire gehien guztetan jaten hau gisa da.
Eta orduan ikusten doz, banaukan igual eredu batzukan arrasate inguruen, eta zaten nahi, ogixakin ikustenaz. Hortik holan izen zan. Agian ikusiko dugu ogi hori nola egiten den, eta ze makina eta ze gauza dituzuen hemen ogia egiteko, ezta? Bai. Kobreza poneko urbanak Espainetan, heriotzaren itzala iskina denetan, ozkorrak kilometro logantzaien hotxak, degradazio hutsa bizitzari bultzaka. Honek dauko arroz irina, sarrazeno irina, juka almidoia, eta botatzen zau, nola glutena ez daukonez, botatzen zau siliunuz, gala jantenan edo plantinan familixako landara bat hautsa bihurtuta. Eta dauka, muzilago asko, eta horrek itxen dotzana da, itxen dau aglutinatu, hau da, xurgatzen dau ura, eta ikusten dozue ez, gero hornekingo dugu albeoluak eta hor gelditzia, ogisa itxerak orduan. Bai, como un poco glutenan funtzio hori betetzen dau. Esan lekela bebai linazakin edo bebai, lino molido edo txia, kasu honetan errezeta honek dauko hori, eta bota hotzat bebai, piper hautsa, piper bilan hautsa, eta kurkuma. Olixua eta estixa horrek uste duzu, eta gatza. Hemen botatzot irina, eta horrengot barra bat, taka, jartzot. Beste bat, formain, eta hola, taka, beste bat. Eta hola, joatenaz barra guztiak itxen. Hola, gutxi gora bera, hemen joango die masak. Eta gero ja bukatzen danean, edo sobratamentelia tapau, edo beste tela batekin tapau itxen dugu. Eta hau ja izango da, fermentazioa piezan edo forma eman da. Eta hemen egongo da, egon lehike 2 ordu, 3 ordu, dependeta, Irinaren arabera edo... Bai, espelta dauka azkarro fermentetan da. Gero bai dauko zerikusia, hori, zekaliak adibidez, temperaturak dauko zerikusia bai, baina ni biltzenaz 24 gradu, 25 gradu arteko masak temperaturan. Osa, temperaturak masan. Eta, hori, gero zekalia eta garia denbora gehiago aukitzen dut. Hola dauko tartuta gero inbiozu modu batera sartzen dutenien labera, saia behin fermentau dauenien, ateraten dut, imaginau hemen dauzen barrak, hartzen dut hau adibidez, eta labera etortenaz. Behin dauzenian ja forma eta ja fermentatzen dauenien, egisa da, adibidez ikusi geike hau nola dauen, eta hau, ondion falta jako. Dauko jarritxa ordu batetan esto. Ondion, baina ondo dau begiratzia. Begiratzia, ostra, bai. Normalien ikutzen dozu eta igoten da bere forma errekuperetan dau. Ikutzen dozu eta errekuperetan dau. Burbujatxoak dauko barruen. Orduen, hartzen dozu, hemen behar dozuna, ura sartzen dotzat labera, lurruna. Zertarako hori? Lurruna sartzen dotzau kanpoko azala, gelditzen da kurruskotxu haua eta koloria okre kolore hori gelditzen jako. Badauz baserriko ogi batzuk gelditzen dienak zurixak, igual egur labetan eta hola. Eta izeten da ura ez daukelako. Eta azkenian bebai, gelditzen bada oso gogorra azala, batzutan ez da pustutzen bezain beste. Eta gero hemen itxiko gauen barra, eta hemen ez da argia, ez da, bai. Eta sartuko gauen barrura, taka. Eta, hau labe hau egisa esan giratorixua da. Hor barruan ze dauka, hori ze da, harria. Bai, refraktarixua. Zemento refraktarixua.
Itziarrek kontatu digu nola egiten den prozesua eta nola bukatzen den ogiak labean, baina labea ere bai ogiaren beste sekretu da, ez? Eta nahiko nuke jakin nondik ekarri duzuen, labe hau zergatik, nola funtzionatzen duen, eta... Bueno, guk ezkio itxaso, orain itxasodan herri horretan egon ginen, baserri horretako labearen antzekoa nahi genuen, Itziarrek ikasi zulako labe horretan ogi egiten, eta bueno, oso praktikoa zigulako, alako giratorioa, ez, dena ikusi dezute, hori ez, volante honekin mugitzen da labea, orduan zuk ogia juten zera sartzen, mugitzen dezu barruko plater hori, eta lanerako segokea gero ateratzeko berdin mugitzen dezu platera, eta bueno. Orduan, labe hau da fuego indirecto. Zesan nahi du fuego indirecto? Labea ogia sartzen dugun leku honetan ez dago zurik eta ez dago ezerrez. Sua egiten da beste leku batean, ez? Orduan, sua egiten da beste kamera batean eta suak berotzen du labe guztia eta baita ere ogia sartzen den kamera hau. Eta, bueno, guk jonginen uda batean Katalanean eraikitzen dituzten labeak eraikitzen dituzten hauenkin egin genuen horrelako bisita batzuk genituen, ez? Herri desberdinetan egon ginen, ze Katalunian egia da, herri ia guztietan dagoela egur labe bat edo arrizko labe bat. Bai, ogixan kultura gehiago. Kultura gehiago dago, nik uste Frantziatik eta goitik etorri den kultura hori, ez? Eta, bueno, egon ginen ikusten labeak, pixkat ezagutzeko, eta ikusteko zela bakite zituen, da, bueno, erdi erabakita genuen beraiekin ningo genuen labea, eta, bueno, hauxe, ez, kontua da, karo, labe hau berez, hasieran berotzen genuen egurrakin, ez? Baina, karo, kontuatu ginen, sua mantentzeko piztuta, materiala bota behar zaiola, egurra bota behar zaiola, eta 3 ordu baino gehiago su batek ez du irauten bota behar zaio materiala. Kontuatu ginen, 3 ordu baino gehiago ezin ginela atxetik ateraz. Igual mendia nahi bagenuen jun, eta 4 orduko mendi buelta bali mazan, ezin genuen egin. Edo bazkaltzen nahi bagenuen jun arrasatera familiakin egotea edo hernanira, ezin genuen egin. Eta horren gehitu ginen, ez da posible, nola da posible, ez? Fabrikatzaile esan genion, eta baina biola, eta ez, eta horren hasi ginen deitzen, beste horrela fabrikatzaile honen beste okinei galdetzen hartzuen nola egiten dezute, guretzako hau da, oso lotua da, ez da posible. Eta horren esan ziduten, peleta erretzen zuen makina jarri zutela, eta ez. Orduan hain labea berotzen dugu peletarekin. Dala makina bat iten duna peleta erre, eta botatzen du sua barrura, eta berotzen du labea. Eta azkenean, pixkat bizitza... Bai. Bizitzeko aukera edo denbora ematen digu makina horrek. Masa horakin esan duen bezala Itziarrek, ez? 30 kiloko masa bat eskuz mugitzea, 30 kilo mugitzea, egin daiteke, baina, bueno, pixkat bilatu dugu oreka artisaua, eskuakin egiteko gauzak, baina baita ere teknologiaren... Beharrezkoa da bien gauden momentuan eta bizitzen ari garen bizitzan ez nik uste dut beharrezkoa dela bien nastura hori egitea. Oreka garrantzitsua da, norbaitek olako proiektu baten, nik gomendatu edo, kontuen eukitzeko, esperimentauko dau, baina importantia da oreka bat mantentzia. Bestela bukatzen duzu lan. Eta igual nahiko nukena zan, igual gero jendia juten danean erostea gure ogia edo galdetzen dunean azoka batean normalian nolako ogia janez duna edo elikatzeko ohitura desberdina ditun batek bakarrikan behatzen duna presioa jakin behar dela atzian zelana dagoen, lehen gaiak ze kalitatezkoa dian eta abeltzainek bezala, ez? Baina askotan ogi hauek txikitsuak emuten daue, baina pisua badauke, orduan, ni askotan hirukote reglakin begiratzen duzu, zema balixo daukalekuak, niriak pixatzen duzu eta prezioz kalekua esango nagoen garesti dauela. Guk erabiltzen ditugun lehen gaiak, nekazaritza ekologikoan ekoitzea daudela, eta horrek ere badaukala beste, ez dela bakarrikan zer jaten dugun, baizik eta guk erabiltzen dugun ale hori edo gari edo espelta hori zenek ekoitzi duen eta ze baldintzetan, ez? Azkenean askotan prezio horren atzian daudela gauza asko oso garrantzitsua dianak eta ez ditugunak ikusten zuzenean, ez? Erosteko garaian, beti
prezioa ez dara dena. Bai, bueno, ogi bakoitza banan bada. Honei die produktu batzuk. Produktu asko edo desberdinak itzen ditugu. Hau da, zereal bakoitzeko, baizen leike gari ogi semi-integrala, barra handi, barra txiki. Orduen hau da barra txiki bat. Itzen du bebai, barra handixa, hau be, azkarri naturala zinjagarizkua. Garian artean bebai, dauku bebai, sesamo duna. Kanpotik sesamo hasixekin. Bebai molde txikian, molde handian. Hau da garizkua, molde txiki bada, baina bebai itzen dugu berdina, espeltaskua. Molde txikia, molde handia, Zer desberdintasun dago barra eta moldearen artean? Honei bixak masa berdina da, Bakarrik itxura, edo formatoa. Bai, eta gero hau bebai, masa bat itzen dut, eta zati bat boleatzerak orduan, sesamua botatzoten maixan, eta sartzentzat sesamua. Bai. Gero hau bebai da garizkua, eta hau, ikuste duzu, hau da borobila, normalien pixka eta onditxua izeten da. Eta hau da maspasak barruan daukona, hau itzen dut masa bat aparte, eta bebai luxian, bi formato itxe bakarrik. Eta zekalia bai dauku barran, hau da euneko zekalia, itzen dut barran, molde handia eta molde txikia. Eta gero hau da, gluten bakua, gure kasuan gluten ondarrak izan ditzake, intolerantzia haukon jendiantzako ondo doia edo dietatik edo kentzen dozunien, elikaduratik, sarrazeno eta arroz irinaz indakua. Eta arroz zan azkarri edo amaoreaz indakua. Eta gero haukitzen dugu bebai, hemen ez daukotela, opilak urrak eta maspasekin, oloesniakin, aratzek itzen dagoela oloesnia, etxeko oloesniakin, panela dauko, orduen gozo puntua dauko, eta behitxe itxugu pastak. Honei die olopastak, gluten gabeko oluakin indakua, hau sarrazeno eta arroza kanelarekin, eta hau gari irinakin eta txokolate pinportak. Honei bisa daukien mantekila, gargoik beteluko mantekila. Eta honeik olixua bebai de la casa del aceite. Eta Nafarrokoa, bai, Nafarrokoa. Eta hau... Berezia da hori. Berezia da hori, gabonak gerturatzen hor, atejoka da zela, itzen dugu errege opilak. Kasu hontan, hartzen dut Rincón de Segurako irina, indarra daukon irina, almendrak, dauka hidrolatua azarrena, nik itxe itxut laranjak konfitatu, da errege errozko bat, esango nauke, desberdina edo ez da ainarina, baina kriston zaporia dauko. Eta esnia bai sartzen zate altzoko esnia, behekokua, erlandereko estixa, kalitatezko erregopila itzen dugu. Bai. Eta, nik uste dut, basarriko gitzu gisa. Bai, hori iten dugu, gama honetaz aparte iten dugu pixkat, kalekoaren antzeko haua den ogi bat, dela gari irintxuriakin, eta horri bai botatzen dugula legami freskua. Legami freskua dela azkenean, hartzidura edo fermentazioa azkartzen duna, eta errazten duna. Eta ez dauko fermentuan zaporia, ez? Hori da, beste zapore bat ematen duna. Bai. Mamia bigunagoa balitzen da, arrotzen arrexago
erresago egiten da. Azkenean kaleko ogia egiten dan antzeko zerbait da, baina kalitatezkoa, ez? Bai, Ze kalekoa dauzkan irinak eta beste euskal ozema gauza. Euneko da irina, ez, garia, gari zurixa. Bai, toneik adibidez irinak dira arrizko errota neotuak eta kaleko baserriko ogia dau altilindro esaten da. Orduen errota moderno batzukola dian. Bueno, zabalduko pare bat ikusteko barrutik nola dauen, ez? Ni naz, eske, ni ogixakin hasi nintzen, zekaliakin da oin, glutena kenduin jot, eta orduen jatot hau edo tailerretan itxendoten ogixak. Baina hori gustatzen Baina bai, gero jatotenien, hori. Bai. Azteko. Bale. Ba, ingote xerrapare bat, ikusteko barrutik nola dauen. Da, pixkate zurruntxu haua, botaleiko olixo pixkat, gu normalien hemen okindegian lanian egoten garenian. Oli horrekin ez da. Bai, eta guk ogi hau okindegian lanian egoten garenian olixo pixkatekin jaten dugu. Eske hori beste gauza da, ez? Bai. Hori egiten dituzue dastaketak edo, katak, ogi kata modukoak. Zagutarazteko ingen itxun kata batzuk, bai. Salmenta puntuak lortzeko, bai onginan herri desberdinetan, deitu genuen, herritarrei deitzen genien tabernan edo zen lekuan, eta ematen genuen gure ogia, eta probatzeko ematen genuen, aurkezten genuen ogia, hemen egiten nahi genuen bezala, gutxora bera, eta bai. Eta gari probetan eta gon gare bai. Eta zer hartu, ze zapore edo hartu behar diot honi? Eta arroa bezala, ez? Jateko modua berdin jan, hemen kontuan hartzen da askotan da, ze glutene asko nabaritzen dutzezu, bola bat itxen jatzu, desegin itxen da, fermento zapore asko dauko, gero egiratzen da aspektua bai albeoluak, handixauak, txikinauak, dana sakabanatuta homogeneamente edo ez, horlako gauzak baloratzen die, baina nik janda. Bai, gu ez dugu buelta asko ematen, egia da batzutan irina lotearen arabera beti konportamentu aldatzen da, azkenean gauza natural bada, orduan batzutan indar gehiago dauka, gehiago puzutzen da, batzutan gutxio, orduan itxurak, batzutan guk jakinda, ogia goxua ongo dela, baina igual jendeari begira itxura. Hone dauko itxura politxa, baina guztetan jat gehiago fermentetan dotenien gelditza maz goioso. Baina itxura ez dauka niona. Olibarekin ondore bai. Bai. Nik uste dut errelako bat eramago dudala, bikote. Bai. Bueno, mendikan hartu, lasai, gu bat hartuko guretzeko, baina atera ditugu. Bai, ongi. Gure opariarekin etxera joango. Hori da, bai. Bi esker, bikote, zuen etxea, zuen lan lekua aurkezteagatik, eta placer bat izan da. Bai, zuei. Galdurik dauden galdera hoien, bideak ezagutzen ditu egun honek. Ametsa ez dela lurperatzen, utzi behar oiukatu du egun honek. Lotuta